Bale, azkenean lortu dut, jodo, bagaude zuzenean lagunok. Star Wars Battlefront adera hau dena ondo doan. Nahi duenean hasiko da. Teorian ja hasi gara, ematen du delay pizkat ematen diola. A ber, entzuten nahi zen. Eta ikusten dudan, eta guzti hori. Tartean kargatuko dut Facebook. Facebooketik ere botatzeko. Ondo doan. Vale, primeran doa dena. De maravilla, kaisa lagunak menga de vueltan oraiko deitan Star Wars Battlefronteko betarekin. Eta, hau txikitu gustatuko litxaiak jarri. Izan dut arazo bat, nengoelako neukan zera, X-Split neukan kalitate txikiago bateran. Eta YouTube esaten zian, que esperamos esto de tu cacho pepino de conexión de internet. Y yo, ze hostias da. Eta lortu dut konpontzea, zen txorradatxo bat tardatzea. Baina nire gustatuko ditxeak hau txikitu albadu, porque kriston handia da. Vale, hor. Primeran asko sobeto. Vale, pasatuko nahiz esten honetara momentutxu batetan. Zuek ikusteko, hemen deko da laia deskargatuta Star Wars Battlefronta, vale? Hor ikusten duzuen un fondo infinito. Eta zuek jakiteko, bueno, falta zait, hemen ez duzu ikusten, adibidez bertzez dago, vale? Ez duzu ikusten, ez delako posible. Hau, pizkat, hobeto jarriko dut. Hortxe. Baita ere egin dut, hau, txene, egingo dudana da, titel, hau, Ctrl C, hau funtzionatzen, hau normalean funtzionatzen du. Ba, ez du funtzionatzen. A ber, segundo bat, lagunok, hau, korretu zete orain, titulu bat jarriko dut, hashtag Darroboute. Bai, Darroboute, bai, super originala ez da. Nahi duenak ere The Prodigic dabil Twitchen bidez zuzenekoa egiten. Ustut gauza berbera pentsatu dugula denok. Vale, momentu zora utziko dut eta botako dut Twitterren, teorian botada tuitazo bat eta abar. Sartu eta ikusi, vale. Baude! Zuzenekoan! Hashtag Darroboute da egin dudan hashtaga, ba hori, gauza komentatzeko eta bar, eta partia bukatzen direnean, ba joango naiz begira. Ea zer komentatzen duzuen, adibidez, bale? Gutxi gara partidaro edo. Ba ikusteko zer iruditzen zaizuen. Beste bat dagoena frogatzen ez dago. Ai ama. Guztiok pentsatu dugu berdin. Madre mía. Gaur egungo da dina Star Wars. Es la misión principal en 1080, vale, hau de principio dena ondo da. Vale, frogatzen den naiz ere 60 framekoena, egia ondo doan, 60 frameak, vale? Ez dakit nola joango da hori, advierto, aviso a navegantes, que avisa no es traidor. Hori badakizu, Vale, eman dio jugar, ea orain kargatzen duen hor. Venga, Star Wars! Joder! Kargatzen dago, Espero que no me explote. Pues bloqueatu un momento, hori ondo dago. Ze polita. Vale, hau beto. Vale, osea, egin dudana. Osea, lehenengo zer kasi dudana. Alt escape, jartzen da... Txikitu egiten da, Dios mío, itxoen. Egingo dut zuek ikusi alizateko, segundutxu bat. Escena 1, Hat, Game, Star Wars. Vale, hor dekozue, hori da jokoa. Vale, segundo bate. Bera. Eta bera, titulua jastaka ez da oso ondo ikusten, vale? Egingo dudana da hau pizkat txikitu eta
justo sonalde bertso horretan ikus dezala, nahiko txiki, dar robote, goratzen joango naiz. Baina, bueno. Bestea da, egin dezakedana da, baita be, nire kamera... Epa. Kamera, oza, webkamaren gainean jarri. Tola, nire kamiseta hori Trust Me I Am the Doctor. Horretan. A ver. Hortxe, hor ondo ikusiko da eta. Bale, ba, ziko gara. Konpratuko dute zeo zer esaten duzuen. Momentuz ez. Eta hasiko gara gure zuzeneko aldenik. Eta bine, una izango da settingak behiratu bizkatxo bat. Eta zehatuko gara bizkatu betzen. Controls, gameplay, credits, audio, video. Zen, bideoa bizkatxo bat ere itxuko dut. Ez molestatzeko. Hortik. Bizkatxo bat gehiago. Erdira edo txiko dugu. Back. Video 1080, full screen. A 60 fotogramas. Field of view. Motion blur. Hau da, motion blurrara del tipiko hori. Resource scale, graphic quality auto. Jarri da... Epa, ez jarriko dugu medium, high, ultra, custom, vale. Texture quality jarriko dugu height. Texture filtering jarriko dugu height. Light quality jarriko dugu medium. Shadow quality jetxiko dugu al mínimo. Effects quality ba height, utxiko dugu medium. Postprocesado height baita ere. Mesh quality, hau zer da mesh? Zer da mesh? Terrain quality height. Terrain ground cover. Utxiko dugu medio, eta utxiko dugu height. Eta utxiko dugu mesh quality ez dakiz zer den, baina utxiko dugu lone. Ambient occlusion. Hau utxiko dugu medium. Rotab. Titanopi. Hostia, zer, blue, yellow, color, brightness. Ah, hostia, beitu? Hostia, ze ondo dagoen hau. Ikusmena nasa, osea, daltonikoak eta bar diretentzako, hau super ondo dator. Que bueno. Hau asko gustatu zait detailetxo hau, Hau asko gustatu zait. Vale, back. Hortik, nahi duena, hortik dabil... Prodigy jauna, Twitchen bidez, bale? Egingo dugu pizka bat, dena saetuko gara. Bale, misioak, pizkat, baina lehenik eta pizkat, bultiko galaria drop zone. Fast pass, bon, hau. Hau dela mundu guztia. Forget you rank up. Vale. Searching! Ai, Dios, emozionatuta nago, joder! Ai, aulkia, kabroia, jaisten dela. Batzuta jaisten da bera bakarrik. Vale, bilatzen duen bitartean. Espero dena ondo joatea. Bai, hau ondo doa. Could not find any servidor. ¿Qué coño? Nola ez etx. Osa, multiplayer. A ver, orain zera egin dut txarto. Play multiplayer. A ver, orain liatzen ari naizen zeo zer. Expanding search to euneko eta saspi. Alzen nagoen egiten txarto orain, Ojito. Arazoak beti dira arazo. Zergatik ez da urkitzen servidorea? A ver. Hau dena ondo doa. No me encuentra el servidor. Igual daukat desaktibatuta de... baliteke.
Font. Beta non... servidor. Ez dut badakidera zer izango den. Tendrá juego offline, otro no tendrá buscadores servidores. Ya, vale. Baina, claro, estoy solo ante el peligro. Vale, no encuentra servidor. Inon, está AVS, estu aurkituko. Bitu, hau bai. Play multiplayer, hau bai aurkitzen du. Arraroa. Bueno. Bueno, zeo zer, ezer baino beto. Ikuste gustatuko litzaidake, egia esan da. Baina, bueno, a ber, gutxienez, bonekin hasiko gara. Eta gero saiatuko gara berriz bestean. Bestera hau da gure truperra. Top zone. 0 de 5 kills. March start in. Vale, hor hasten da. Defend escape. Dago pizkatxo bat. Vale, skip, vale. Blaster armak ezin ditugu aldatu, vale. Dekogo momentuz, vale. Hemen, venga. Madre mía. Hostia. Vale, a ver. No era Juan Vergara, vale, otra, claim, hori, horretara, hostia. Joder. Macho maitea. Vaya, hombre, nice. Hostia, chaval. Tamenik aldatu aldugu jokolarietara. Vale, ondo. Ekin salto egiten dugu, ongi. Macho maitea. Qué pepinazo. Bat gutxiago. Ez joan, kabroi. Gutxienez bat hil dugu. Bat gutxiago, hil dute bat. ¡Dios! ¡Qué epicidad! Honekin ari eskongo gara. Eso aún. Hostia, qué epicidad, chaval. Maten du burdin. Macho, ez dut nahi! Ez gaur gutxien, ez. Beste bat! Vale, 60 metro. Hor ondoan nagota. Kauen. Partner start, venga. Atar plazaiz. Zer da hori? ¡Qué cabrón! Venga, guk aldugula. Hori da nabe hartzeko uste dut. Uste dut, ez? Nago oso ziur. Vale, a ver. Joder! Este bat kendu digute, la madre. Hostia! Vale. Hementxe nago, justo nire pegi. Vale, ongi.
¡Ah! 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 ¡Ama! ¡Ah, gurea da! ¡Oh! Tornara hartzen da? Tornara demonta hartzen da. ¡Ah! Beitu non zegoen kabroia, tio. Eta horiek nola hartzen dira, ez dakit nola demonta hartzen diren. Katxarro horiek. Oh, ze polita. Hiltzen gara. Oh. Chaval. Ke chulada. Ea beste mapa ikuste zakegun. Vale. Hostia, beitu hilakasona, en órbita. Bat gutxiago, ondo. Hostia! Venga! LOL! Beitu hortik jauzi da. 30 metro. Claro, pentsatu, osea, claro, dago jendea duela bi egunetik dagoela jolasten beta honetara, vale? Orduan... Banago. Ah! Dimitri! Ama lurra gurekin datorrera Dimitri. Unas 8 metros. ¡Oh! ¡Venga, hombre! ¿Qué más? ¡Ay, va, Dios! Hostia, si se anda ahora. Un bazogazo. Hor maten du burniko mategi bat, edorleako zese. Bale, zer hartu dugu? Oh! Aldo horretara. Ea bate matiltzen dugun. Igual ez, baina gutxenez. Zonaldea garbitu dugu. Baia, irabazi dute. Galdu dugu. Bueno, lehenengo partida. Bati loot, gutxienez. Jode. Oh, símbolo Battlefield, por favor, Dimitri. Un punto, eta objetivo una rotamar. Vale. Match bonus, una rotamar. Oh! Ese de egin gabe nivela sigo naiz. Que oh! Baten dute dirutxoa. Thanks for playing the beta of... Ondo. Ahora, haren jartzen digu... I playing the game. Use the credits to get blaster, star cards and vanity item. Vale. Vale. Eta gero nivelak eta... Vale. Ondo, ikusten du nola ban. Vale. Zuek zehozer komentatzen duzue. A ver, hemendik ezebez, youtubetik ezer, hemendik zehozer. Ez da, momentuz ez. Bueno, ba, ezebez. Di kriston patetikoa naiz, osea... Bai, lasek, badakigula. Venga. Joder. Peno fragor. ¡Ay! Joder.
Vale, a ber, uste dut, segundu bat, uste dut badagoela dana, ja berriz ikusten dela, arazo txikitxo bat izan dut, arazo teknikoa, ez dakiz zergatik orain konpondu dudala temperaturaren movida, oraindik noizan behin arrazoren baten gatik blokeatu egiten da bat baten ordenagailua, orduan, ez dakit. Berriz gertatzen bazait, ba igual usten dut bertan bera, bestela jarraituko dut. Ikusten duzuenez, atxoko zuzen adibidez primera joan zen, inoiz baino hobeto, eta gaurkoan hau gertatu zait. En fin, konpratuko dute ondo edo joaten dala, ondo ikusten dala, eta abar... Venga. Joder! Lehen zagot. Bala, orain ikusten ari da, justo nik jauzi baino lehen. Ai! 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 Batzuk. Joder! Bai, justo gero blokeatu da. Joder! Lehen zagot. Bala, orain ikusten ari da, justo nik... Bale, ondo, ikusten da primeran, bale. Barkatu, benetan, badinotxut ez dakit zergatik, batzutan hori gertatu egiten da. Orduan, itxoliko gara jokora, eta jokoa ikusten da, ukemendeko jakoa, ingo izango da, hau, minimizatu baita ere. Eta hau, ere. Eta bost, joder, va explotar el procesador. Eta ingo dudana baita ere da... grafikoa jeitsi. Bizkatxo bat gehiago jeitsiko ditut. Jeitsiko ditut... testurak eta bar jeitsiko ditut mediunera. Orokorrean jaita dagoenean jeitsiko dut mediunera, ia pizkat hobeto doan. Eta printzipio zor. Vale, play. Zehatuko gara... beste mapa honetan jolasten, ea topatzen duen... partida. Joder, Spanish tu. Madre mia, hau dago super... beteta. Claro, orain hasi dela jende guztia hemen jolasten. Hau dago... hasta las cejas. Está. Que va, estorkituko. Hostia, chaval. Oh, topatu dugu bat, de puta madre. Rebeldeak gara. Vale, mapa honetan gara da elurreko mapa. Ikusi den, osea, orain arte ikusi den mapa eta bar. Elurreko mapa. Nun... Bueno, helburua da ateak, rebeldeak bazara ateak lehertzea, eta imperioa bazara rebelden posizio batzuk hartzea. Vale, hor gaude. Vale, jetxe diot pizkat testurak, espero dut orain hobeto joatea. Partidak laja dekote, Vale, hierrurra ze polita. Kontuan hartuta jetxe du gara. Kontuan... ze polita badio. Polita da, polita dago eginda, benetan. Kontuan hartuta jetxe dizkio dala grafikoak eta bar, dago super. Hor dago bat. Obi-Wan! Obi-Wan dago hortik. Txabal, beit Obi-Wan. Zaitoko gara pizka bat. Takioa borago batetik.
Dago pizkat estankatuta, dena. Bueno! Vale, posizio... Vale, ematen du posizio hori ja libre dagoela. Joder, hau bai dela guda bat, hombre. Horte gaude. Vale. Ouch. Zer egin dau? ¿Qué dices, chaval? Hori erabili dezakegu, hori erabili alba dugu, zen dutxateke. Bale, hau ditek dira... Vale. Zego zer egiten ez da? Ole! Ba, ez dugu zer egiten orain bertan ez da? Katziz. Hostia, torreare. Hostia, que guapo. Baina zigo zer egiten orain bertan. Hostia, ba, ez dago bat ere txarto, Mierda, hau. Hola. Zeraz, oso ondo eramaten da, Oso azke dago, oso ondo. Madre mia, hortek norbait estampatu da. Ni de palo, chaval, quédate con una torreta. Ikustu ez diola ezer egiten, super ondo. Gustatzen zait, oso politak dira eszenarioak egia esan da. Altxartan ezin diogu ezer egin. Aktibatu behar da ez dakit zer movida. Aktibatuta izan behar da edo ez dakit zer. Eta gero hori jobitu nola usten doan. Hor markak, txabal. Uste dut hau dala aktibatu behar dana. Edo horrelako zozer. Eta aktibatzen direnean, gero, ja da hasia zarenean tiroka aktibatzen dira, eta orduan nahiek geratzen dira un poco indefensos. Plan, no se baki de nada. Eta orduan da, tiro egin aldiogunean. Jode, beitu zelako bitxo, majo guapo, ze ondo eginda dagoen hor. Oinetara, oinak lertzen badizkiogu, jazta, akabo. Miss incoming. Ostia, eguntz dira egazkinak sustratzen ditut, bai. Toma! Orain da tiro egin behar diogunean. Ostia! Que cabrones! Orain da hasi behar garenean tiroka, hor egin behar diogunean un focus de la hostia. Au! Bueno, gutxinez tiro bat egin diot. De lo malo. Eta haiek egin behar dutena da defendatu. Betara ez. Ostia, ya ez. Berando. Ouch! Bueno, eso zer egin diogu gutxienez. Ma, super gutxi. Mesedes, egazkin bat nahi dut. Mesedes.
O sea, por favor. Activate la altavoz. Well done. We've activated the uplink. ¡Hostia! Y-wing tracking signal initialized. Ese agua se le quite, chaval. ¿Qué? ¿Qué? ¡Puta! ¡Ñaa! ¡Eh! Y-wing locked onto AT-AT coordinates. Activa tu guardado, Estela, chat. Baina, oraindik ez, ezta? ¿Qué dices, tío? O sea, veis tu monstruosidad de AU. Senior Waserekin, tío. Ole. Besando a Ori. Au. Mesedes, tío. O sea, se activa tu verdad, Orte, que te hasta que te sac tu quiser den. Activa tú, que lo tengo a... O sea, me has tirado el puma, al pie, el puma. Initialized. Hostia. Veitu se geldo da, plof. Da, geldo es urrengo, pumba. Qué guapo, chaval. Hostia puta. Hostia, va estudio. Bomber locking signal initialized. Mendik esate basatuko txo. Ja. Hartu dizkigute bi punto, Y-wing bombers are setting up their attack run. Ondo badatoste iguinak, ondo. Ga, oinetara, oinak apurtzen badizkiogu. Focus all firepower on Oinak apurtzen badizkiogu. Listo, eginda dago. Oinetara puntau lagunok. Oinetara, egin kasu. Oinak lertzen badira, listo, osea... ¡Ole! Toma estampado. Bat estampatu da ahí. Hostia. Akatu naute. Venga, start. Venga, guazen! The walker is exposed. Ondo gongo litzateke gazki bat. They outnumber us. Venga ya! Txarra naiz ikusten duzuenez, Oh. Ze polita. Gaina mapa kristo da hundiak dago. Dira, oza, super ondo eginda dago, chaval. Tu. Landare zaila da, pentsa.
Oh, no. Madre mía. ¿Por qué hace puto loco? Oh, no, ni le tiro cadáver, cabrollado, ¿Qué es eso? Bueno. Y-wing tracking signal online. Vaya, vos si sabes tú, cabrón. Hindi joango gara, ikusi gaitu eta. Eskudoak, ze ondo. Hemen babestuta gaude. Muaha. Toma. Vale. Polita, benetan. Polita goizan ezin zen izan mapa. Bomber locking Oh, signal Victor de Goril. initialized. ¡Hostia! ¡Venga! ¡Chaval! ¡Qué avería! Es que behitu hori, o sea... No dago agua, por cierto, esto te gusta. Ah, vale. Behitu hago, o sea... Como para ganarlos. A ver... Buah, chava. Beto handago. Hombre, Mercedes. Y le vas a llevar dióbula, tío, Imperiali. O sea... Teoría. We have activated the uplink station. Well done. Vale, ondo. Utzi, zibarru. Toma. Vale, orain ez pizkat berandago estampatu, Mercedes. Hostia. Uff. Orain da egin behar diogunean un focus de la hostia. Imperial walkers within firing range of our power generator. Hostia. Ah, vale, o sea, eskampotik, o sea... Ouch! O sea, eskudoa ezin da esbarrutik eskampotik, o sea... Ezin da traspasatu... The walker is exposed. Focus all firepower on it. Hostia, tú dituzte... ¿Qué dices? The walker is exposed. Defeat, hostia... Ez que zaila da, eta nahiko ondo egin dugu, egia esan da. Nahiko zaila da. Como? Eta azken aurrekoa. Hostia puta. Eta ez gaude hogei oraindik, osea... Chaval. Most to blame defender. Hauser, hostia, bizkat. Lehertuta daukat. Vale. Espero una derrota Amar. Mila laureun. Joder, beste 2000 hortik. Beste 1000 partidaren bonusa. Total score, zenbat diru. Bai. Bai, utzi propaganda guztia. Segundo dagoen joko cabroia, me cago en dio. Gainera musikak eta bar. Vale. Hau, getoko diogu bai granadak. Unlock. Vale. Granadak. Vale, hauek dira kartak, hauek dira gauza bereziak. Personal shield, jump pack, ion shield. Granadak. Osea, granada ionikoak eta bar, vale. Vale. Eta arma hauren, hau. Hau eta hau. Eta hau gero ez daude hobetzeko hobekuntzak eta bar. Eta hamar eta 3. nibelean, vale. Vale, ezin duz hautatu bandoa momentuz.
Baina, ematen du aurrerago, bai, hautatu ahal izango dugu labandoa. Venga. Friends on server. Players berrogetik, hostia. Madre mía. Venga. Orain txarrak gara. Orain Dark Hands Default. Polita izango litzateke lortzea nabetxoren bat, Vale. Venga. Lasaitasun oso hartu behar du. Oh, bitu hor dago. Hogei metrotara. Utsi niri, tío. Locked on to our AT-AT. Qué cabrón. Ni nahi nuen. Hostia, Darth Vader! Darth Vader, chaval. Ordua gure general maitatua. Ba gutxiago. O sea, Darth Vader es en plan, o sea, Darth Vader eta Obi-Wanekin da para ir en plan suicida. The rebels have taken control of the uplink station. Dago, rebelde posizio bat dau. Gutxiago. Vale. Hil naute. Entalladora batekin. Haze polita den gure Bizkaia. Haze polita den gure lurra. Hostia, chaval. Oh. Rebel Y-wing has a lock on our walker. Au. Ai. Otamar, hogei metro. Ez lortu dugu. Zer da hori, tio. No, zelo egiten du, a ver, kontratuko dugu. Uste bomba bat dela, bai. Lol. Vale, ez nekien zer zan, barkatu. Y-wing has a lock on our AT-AT. Doa pizkat, behitu, ikusten zuen nola mugitzen diren behikuloak, doa pizkat, como en plan de... Ostia! Hori suposatzen dut izango dela nire grafikoengatik, Kobertura, egia da. Vale. Hostia, conseguo cobertura. Conseguo cobertura. Vale. Venga, horrera. Lortu gara, ondo. Eskudo bat, ze ondo. Tío, hostia. Hostia, behitu hor zegoen bat, qué cabrón. Ai, ama. A ver, venga, guazen. Kitzonekin gaude, bale, ondo. Kobertura bikaina. Joia lortzen dugun nabe bat, gidatzen benetan. Eta zen, zer ematen dugun hori. Honek, bai. Thermal Imploder, bale. Hori granada bat, ba.
Bueno. ¡Ah! Cago en. Esto granada botako nio. Oh, kill assist. Vale, primera. Hostia, orain da gure hauek dira... Bueno, nahiko ondo. Osa, nahiko ondo defendatu ditugu, orain arte. Susatzen dut hauekin ben nahiak apurtu izango ditugula. Kasak eta guzti hori. Vale, offline, vale. Ondo aguantatu dio, ondo. Venga. Jo, benetan, soinuak eta abar eta jokoa eta elurra efektuak, ez dakidana da, bai, behitu, bai, hori. Eta gero denborarekin ez dira joaten, ez da? Joaten du ez. Bai, behitu joaten dira. Baina, super ondo lortuta dago, berez, elurra efektua eta bar, jokoa. Ikusten ez, ketxe ditut gauza batzuk mediunera eta doa, oza, bordau. Benetan. Doa bordau. Hostia. Entzeko jo bat entzun da. Bat gutxiago. Oh, lortu dugu. Venga, guazen. Venga, tortik. Venga, ongi. Desaktibatuta. Hortik granadatxo bat. Ostia. Eta granadaztu inoril. Bueno, gutxenez desaktibatu dugu. No, egin dugu importante sentitu nahi zor. Segundu batxotan. Beratu berdutia lortu aldu da nabe bat, edo horrelako zeo zer. Hori suposatzen da, la estrella de la muerte. Ahí estampadita. Hola, ez horren baten digun. Va pizkat aleatorio. Fantly Tarrant, vale. Torreta bat. Xatxarto jarri duan, txoa. Merda. Biratu ingo dugu eta... No, kaso ingo dugu momentuz honetaz. Xup. Henik dago beste bat. Zagua. Txoat botako diegu, bada espada. Ze ondo sartu dio da. Que bueno. Bueno. Qué avería. Hostia. Sagua se está volviendo ahí súper loco. Chaval. Opa, buja. Bueno, estoy botado de la justa granada. Vale. Claro, flechitu sombrak eta... Sombras, sierras... Hauek dira... sombrado de sierra, doztut deitzen zaio da horrelako zeo zer. Eta da, ikusten dela lan... ikusten dira en plan... karratuak, bale? Hauek sombrak, nik jeitxerari izan dut ikusi duzuen ez, baina hauek grafikoak hobetu, oza, gora eraman ahala, hobetu ikusiko da, lerroago, oza, lauago, zain kuarrikulatua ikusiko. Alanda ere, bueno, printzipioz, sombrak ez dira oso goza, vale, gozen. Printzipioz, hori, itzalak ez dira oso goza garrantzitsuak. Badiez nahi dute eszenaria pizkat hobeto egotea. Hori adibidez hobeto egotea, itzalak baino. Walkerrak ditugu, super ondo. Pupa!
Kolaro eta bi bizitzaz. Ba, ematen dut txik dagoela. Hostia, padre manduana. Vale. Hostia, hostia, hostia. Vale. Venga. Guazen. Minimapatxo bat behar... Ah, es que... Ah, igual ez duzu ondo ikusten. Minimapa, bueno, minimapa, ez da minimapa, berez. Da... Ez da minimapa da pizkat zonalde ikusteko eta... Venga! Zagu kabroia faiatzeagatik eman dio, Venga, zurekin noa lagun. Te cubro. Seres, venga. Scanners indicate the rebels have activated an uplink station. Vale. Orbital strike, vale. Readings indicate a bomber is targeting our AT-AT. Ole. Gainean, pero gainean. Dios. Enemy units nearby. Tremendik bada espada. Venga, hombre! Txarra naiz ez, aurrengokoa. Bueno, gutxenez... Bombardeo orbitala gutxenez ondo egin dut. Hor justo gainean bota diet, pero gainean. Uf, ala, granada. Ahí txalit behar da. Azkenean ikusten duena da pizkat, urrunetik dela oberena. Upiletik baino. Hori nahi dut, mesedez. Ate. Oh, llama la fuerza. ¡Wow! ¿Qué me estás comentando? ¡Wow! Kolmana botatzen da. Y-wings are targeting the walkers. Madre mía. Vai, láser. Ole. Heavy laser cannons charged and ready to fire. Qué maravilla, chaval. Metu zait. Denbora. Bai. Inflicting heavy damage. Tio. Ba, baina ondo egin dute, bortu ditut hori irulau protekzio. Ostia. Puba. Hortorian eszenarioa lertu beharko luke, baina bueno. Victory is for us! Aldatuko dut kamera, orain, beste urrengo hasi baino lehen, aldatuko dut kamera goiko partera. Zuek, esatu dan abian eskerretan dago minimapa antzeko bat, ez da minimapa da berez, gauza porrebil bat nuen pizkat, gauzak jartzen dizkizun. Vale, ez da minimapa berez. Assassins! Ustego gertzen den bitartean. Prozesadorago pizkat ez letzen.
Bale, hau dena ondo doa, ez dago galderarik, ikusten dudanez, momentuz Twitter hobeto joateko baitxaliko dut, ez duzenez ezer garletzen, Opa. 14.000, ostia, igo gara irugarren, eta zenbat diru, ondo, gozat gehiago, batuko dut hau, ona gora, eta hau, opa, ona, vale, venga. Vale, Starcard. Vale, Starcard berria. Oh, Ziggler Raff. Ion Shoot. Vale, hau. Oh, voy, vamos. Vale. Back. Esperando eta orain ez dugu ematen hau erosteko. Bueno, hobetu dugu atiro ioniko. Vale, venga. Orain hobeto egiten dugun eta lortzen dugun ate bat apurtzen. Orain berdea da tiro, ezta? Teoria. Hau, korria da. Bueno. Orbital strike incoming. Hostia! Bueno, ondo. Mindu dugu gutxien ez orko hori. Ako behikuluak. Venga. Nego deskaderritxo bat. Vale. Ematen dut eta... coño. Vale. Justo dut nola doan. Vale, hori aktibatu behar dugu. Nya! Oh, qué cabrón. Hortik daukate uli bat molestatzen. Epa. Ea lortzen dugun egazkin bat. Saiatuko naiz egazkin bat lortzen, porque vamos. Frogatu nahi dut, tío, osea. Atea frogatu dut ja, osea. Egazkinarekin izango litzateke, la hostia. Ze polita dago. Hau be, guztia be, hiper megapolito dago eginda, txabal. Ez dut hemendik hartzen direla. Mundu guztia egongo da, como loko hau lortzeko. Ez dut hemendik lortzen direla nabeak eta bar, baina ez nago oso ziur. Activate. 200 metro. Agondo eginda da, hori atatzen zarela iuntasunetik argitasunera. ¿Qué coño? LOL! Zerakin dago lagun. ¡Venga! Pero bueno. Vaya. Ez da eman denbora hori hartzeko. Joder, zer izan da hori, tío. Uff. Zeko gara ez talde batetik, porque si no... Joder. Aktibatu 150 metro. Eta bestea... ¡Hostia! Venga, hombre. No me maten denbora reaccionatzera, chaval.
Pero esto no es un super mega hiper mega charra naiz. Mamma mía. Uf. Uf. The uplink station has been activated. Holding. Pizka txartu egiten ari gabe nik uste. Ouch! Atxetik, tío, atxetik. A ver, nola egiten dugun hau, Venga. Gauza da, defentsa apurtu duala, ¿sabes? O sea... A ver... Bomber received AT-AT coordinates. Vale. Osa, laguntza jaso dugu, orentxe bertan. Ondo, hori ondo dago. Waypoint inbound. Hemen gaude prestatzen denok. The walker is exposed. Hor, focus fire, hor. Venga. Hostia, gaude maten kaina bateri, Remoten kriston kaina. Ouch! Ke cabrón. Guk orain, gauza da guk zentratzen horretan. Focus your attack on the walker. It won't be vulnerable. Ah, cabrón. Ostia, errago torrean sartuta. The walker is exposed. Focus all firepower on it. Bueno, ya es. Ya es. Buah, qué mal, chaval. Ondo, nahiko min desente hain dugu, Lortzen badugu pizkatxo bat gehiago aktibatzea eta bar. Gustatuko litxaidakin eta hartzea, tío. Txai niri, mesedes. Nabe bat nahi dut. ¿Qué dices? Puto loco. Chaval. Stormtroopers ahead. Wiring locking sequence offline. We need to reactivate the uplink. ¡Hostia! Eta dago ja nabe hartzeko. Cabrones. Keep that Nabe location nahi dut, intact so the tío. Y-wing bombers can provide air support. Well pizkat done. lioso. We've activated the uplink. Now defend it. Vale. Hostia. Vale, ondo. Claro, guk aprobatzatu ditugu tunelak alde guztietatik ateratzeko, pero... Bestea. No. Imperials entering the zone. Oh, tekote hor. Kabroiak ondo...
Ea nabetxoren bat hartu aldugun, polete izango litzateke. Hartzea egia esan da. Our locking signal initialized. Joder, baina ez dakit non hartzen den alga, tio. Gustatuko litzaidake. Una carga. Vale. Botamasei 100 metro. Well Mira done. eso. We've Vale. activated the uplink. Y-wing targeting systems locked in. Zer kontzentratuta nago, eskatzeo zer egiten dudan pentsatzen. Porque... Incoming. Ondo. Opa. Oraindik ez. Walker is exposed. Focus all blasters on it. Venga, ahí, focus. Ole! Mundu dugu hor serio. Walker is defenseless. Venga, ondo goaz. Txenez praktika ere bazten gaude. Aktibatzen. The uplink station has been activated. Eta 80 metrotara dago. Ai, joder, ezin izigo, coño. Igo nahi dut defendatzeko. Kago en la leche. Edo garatu zuak eta nik noa aloto, ahi, alo loko. Aktibatzera. Gero, alik eta lehenago aktibatu hobeto. Antxe bertan, bai. Uplink station engaged. Ups. Bomber targeting systems locked in. Vale. Ja, ziren eta ja oso hurbil daude. Alik eta lehenago aktibatu hobeto. Vale. Talori. Vale, a ber, barkatu, banago hemen berriz bueltan. Berriz lehengo berdina gertatu zait, bale? Ezin diote zer egin. Jetxiko diot orain gehiago grafikoak, a ber. Oit, orain ez duzu ikusi blokeoa. Jetxiko diot orain... Vale, a ber, hori ikusten zait nire super bizarra. Vale, a ber, barkatu, bana. Vale, orduan, ondo ikusten da, vale. Jaitsiko diotoren gehiago grafikoa berriz blokeatu zait ordenagailua, vale. Ez dut oso ondo ulertzen zergatik blokeatzen dan. Ez dut logika asko ikusten, baina baleiteke nabaritzen dut hemen txartel grafikoaren beroa oso altua dala. Behar bada horregatik izango da, ez nago oso ziur, baina bada espada ingo dudana da jaitsi grafikoak minimora. Vale, espero dut asko ez joi dutea. Eta jarriko dugu dena minimoan. Ikusten ez ultra, high, medium, low. Ea zelan ikusten den.
Play, multiplayer. Igual orain azkago doa, baliteke. Orain topatzen duen partida berriz ondo honetan, eta jarraitu aldugun. Neu kristo manko bat naiz honetan, argi izan. Osea, manko ez, urrengokoa, bale? Could not find, bale, a ver, saiatuko gara berriz. Putada. Ai, euliak. Baiteke grafiko mobide esata, goda, txartel grafikoa ja GT6 berrogei bat da, nahiko zarra da, ja. Hasio naiz pentsatzen txartel grafikoa saldatzen, baina, klaro. Zer da eta hori? Nago abizatzen lagun bateri, hortik. Bale. Cold not fine, bale, saiatuko gara orduan bestean. Bestean xurazki topatuko duela. Eta nahi ditzut ere kaina ematen diola prozesadoreari. Ez dakit zeritzi pizkat hobetzeko gauza. Ai, eulik kabroiak. Bale. Zegatzera naiz jotak egiten, baina, ostia, eske... Principios ondo doa. Bale, hortik sartu da jokora, bale. Vale. El usuario. Vale. Vale, joka badago barruan, eta... Orain pizkat hobeto doan. Klona... hobetu dezakegun klona. Ez. Vale, venga. Ze polita ordenadeak. Orain dena jetxi dut minimora, orain... hobeto doan. Nabaritzen da minimora, baina landa ere ondo ikusten da, Minimoan dago, eta naiz eta minimoan egon, ostia. Naiz eta minimoan egon, ondo dago, Au! Naiz eta minimoan egon, ondo dago. Hans? Zer da Hans? A ber. Primary. Baina ezin dugu... Bale, hau da hautatzeko... Bale. Hau da hautatzeko zer ematen dugun ekipamenduan. Bale. Horrein ulertu dut, bale. Horita izango litzateke izatea Darth Vader edo bestea, edo Obi-Wan Kenobi. No. A ver. Claro, baita... Dios. Hostia. ¡Ganada! ¡Hostia! Ongi. ¡Hostia! Baitu kabroia non zegoen? Berandu konturatu naiz, bestera. Bale, orain askoz ere azkeago eramaten dut, bai, nabaritzen da pillo. Askoz ere azkeago doala. Hala! Ziote zer egin. Nabaritzen da askoz ere azkeago doala orain, Orain baliteke arazurik ez izatea. Pillo. Pillo nabaritzen da. Gero kameraz kanpo, egon naiz hemen pizkatzu baten jolaz, eta gero nik gaur gauean emango diot honetara.
Ezin duzu imaginatu zenbat emango diodan. Forces. Eta esatu naiz betale, bueno, gutxen ez bideoak grabatzen, pizka bat hobetzeko. Oh, que polimito. Another pod is down. Move on that location and capture it. Ai, Stay focused. Rebels heading into this area. ouch. La leche. Naiz batere ona, baina batere ona, konturatzen zaret, ezta? Ba, ondo pasatzen den emez, osea, estar... Osea... Me lo estoy pasando como un enano. Punto. Erosiko dut, ba, nor daki, ziurazki txalta grafiko beago batu danean, bai, baina bitartean... Ez dut uste. Baina, ostia. Hortik ikusi dut baten bat. La leche. ¡Hostia! ¡Hostia! ¡Qué cabrón! ¡Lol! ¡Qué cabrón! ¡Qué cabrón! We have lost that pod to the Rebel Alliance. Vale, ikusten dut pizka trukoa dagoela distantzian mantentzea. Toma, hor jauzi da. Ikusten dut distantzia mantentzea pizka bat truko txikitxo bat dala, Bai. Edo Darth Vader zada, edo... You are going to let that escape pod fall into enemy hands. We have to drive them back immediately. Karga bat. Ah, qué cabrón. Pito horrek adibidez ematen du hobekuntzak dituela, horreak oso zen. Jose, manko, bai, kiston mankoa naiz. Baina ikusten dut pizkat azkeago, bai, oza, askoz ere azkeago doa. Karga bat. Zer dira kargak? Regaloko dugu gainera orain. Beitu, ze polita. Nos han destrozado la nave, me cago en la leche. We are securing the escape pod. Eta zer dira kargak? Uf. Kargak zer ematen dizkigute, hori da nire galdera. Oina, zuloan sartu behar dut, pero de lo lindo, Toma! Bai, emakume bat bezala. Me estás comentando, tío. O sea, está bimetro, está bimetro. Ai, bizkarra lertuta daukat. Vale. Lespawna pizka bat hobetu beharra dago, lagunok. Hori pizka bat agertzea besteen ondoan, beste talaren ondoan, ez da ideia oso egokia. Ikusten, hau ez ditzatakete gertatu behar, osea. Vale. Joder. ¡Oh! ¡Qué cabrón! A ver. Alandare, elurretako mapa nik uste dut hori esponen apizkat hobeto dagoela. Behar bada mapa osko zera handiago bat delako. Ja, daukan retrozesoa.
galdu dugu, mekatxiz, en la mar. Orain askoz ere askeago, ez dakit nabarituko den, baina nik gutxienez nabaritzen dut askoz ere askeago. Jokoa, benetan. Defeat. ¡Oh, pitufo! Call of Duty y un interrogante. Zenbat puntu gatzen dugun. Combate 125, objetos 100. Award 0 eta match bonus 1000. Super txarra naiz nabaritzen da, ezta? Thanks for playing Star Wars Battlefront. En fin. Zelan doa orain? Neuk askoz ere askeago nabarritzen dut. Naiz eta temperaturaz oraindik, Baina, bueno, zuek komentatzen duzu hortik, bai, ez? Ez, vale, ondo, bueno. Venga. Geratuko dugu ea zeuzer, bale, ezin du geratu. Men blasterla, hemen suposatzen dut gero besteak erostan aldatu izango dugula. Ematen du edo antza horrelako zeuzer egin nahi dutela ematen dau. Move out. Superita. Claim. ¡Ouch! ¡Qué cabrón! Venga. Kargak ikusten dute handitzen didala hori bian, dekodana gora egiten duela kargak hartzen dituan erritmoan. Ez dakit zer igual potenteagoak edo horrelako zeuzer bilakatzen du. El tiempo de reacción. Venga, hombre. Bueno, gutxienez hil dute. ¡Hilau justo cero! ¡Qué cabrones! That escape pod has fallen into Imperial hands. Another pod has touched down. Move out. Eta gabertzen hautenean lurrera doa hori. Ondo. Ez, behitu, lortu eratzen ezkurarekin. Da granada termolitiko bat horrelako zehozer. Igarrik bez. We're going to lose that escape pod to the Imperials. We have to push them back. Eta granadatxo bat opari. Ole! Turkoa dago distantzian. Osa, zire, klaro. Turkoa dago distantzian, distantzia bat mantentzea. Eta nabaritzen da pila, hor dago gauza, hor dago koska. Distantzia pizkat mantentzen baduzu, listo. Tia, eske, hau adibidez, bueno, nik eskatu dut lagundaren ondoan agertzea. Eta horan daude, los pobres. The stormtroopers have seized control of the escape pod. Stormtroopak. Another pod has touched down. Vale, 80 metro. Ouch. Cachis en la mar. Joder, daude pilo bat euria hemen vuelta que me están molestando, me cago en la puta. A ver, beste hartu dute, ondo. Zenbat metro. Reguetama. Hirurogei. Hortik goitik igual bagina. Pizka bat. Oh, bat hil dugu, ondo. Bat hil dugu primeran. Gutxienez. Jode. Vale.
Ouch. Osea, kriston paliza. We've Nahi picked up beste another mapa. escape pod signal. Eta ondo doa gutxienez. We need to stop the Imperials Hola. from securing that pod. Landare mapa ematen duena baina handiagoa da, Here they come. Hostia. Hostia. Nondik tiro egin naute, tio. Toma. We're capturing the escape pod. Au, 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 au. Ouch. Cabroiak. Como la leche. Ez dakit nola egin oso ondo, Piskat izilik nago, baina piskat kontzentrazioaren gauza da. Minimoan izateko, nahiko ondo doa, Minimoan izan da. That escape pod has fallen into Imperial hands. We need to regroup. Scanners are picking up the location of another pod. Ouch! Granadarekin hil nau, kabroia. Putak, ez dakit gustatzen zein nire monitorea edo zeo zer euriei. Vale, a ver, venga. Ánimo, laguno. The Imperials are taking that escape pod. We need to stop them. Hostiles ahead. ¡Ah! Cago en la leche, gutxigatik. Jode, beto dondik agertzen diren. Hala pizkaz zuzenago. Venga. Ya está, galdu du. Escape pod. Ah. Cago en la leche. Hiru kill! Ostia, ez da kontzartu. Ez que hor bota digunean granada termo hori. Joder. Madre mia, zeo txartu, tio. Jongo gara bestera hobeto. Ea lortzen dugun beste... Nola interatzen gara hemendik. Nola atera gaitezke hemendik, egia esan da. Ea topatzen dugun beste... Gustuko daukat beste mapa hau baino, baina ere oso polita dago. Vale, Kit. Vale, ondo. Oh. Ah, vale, ea zeran duan hau. Ea zer komentatzen duzuen eta guzti hori, vale. Eskoz, nabaritzen asko zer hobeto dala bai, egia da. Vale, menik ez duzu zer komentatzen. Twitterretik konpratuko momentutxu baten. Lan pizka bat ventiladorek hor funtzionatzen dute. Baiatuko dugu gure hashtag. Hashtag Darroboute. Eta keba.
Ez zaudete ezer komentatzen, bale, ondo badana. A ber, ditugu, hemendik ez dekogu ezer gehiago, gero dekogu, hau zer da, bide, beta. Yes, you are looking for, bide first to get on. Bale, hau ez da ezer arrantzitzu, bale. Gero dago, iziliko, zedez. Bale, gero dago beste hau dela misioak. Dagoen bakarra, Devil in beta, no tomai in beta, dela hau, dela oleadeetan, esa aguantatzeko, baina bueno, bizkata horrelago egingo dugu. Eba, cancel, multiplayer, zitoko ara mapa honetan jolasten berriz. Lortzen dugun partidatxo bat. Maravilla. Worker Assault. Mapa hau asko zer guztoko dauka. Ikusten dugu zelan doan minimoetan eta esan ikusten den minimoetan. Mapa hau. Vale. Hora hau eta beste arma bat dela hau unlocked. Eskerrik asko, ekentxagatik dirua ekipatuko diogu. Oh, que pro. Ematen du pro bat y todo, Vale, kargatzen dago dena, karga dezala. Eta start. Oh! Ze polito. Vale, hor dago zozoria. Vale, saiatuko gara hori hartzen. No me lo quites, cabrón! Zu hartu? Bai hartu du. Cabrón. Aktibatuta. Vale, destructor bat. Coño. Hostia, bazokarekin, y la de Dios. Hostia, Darth Vader. El lado oscuro de la fuerza. No. Ai ama. Darth Vaderrekin guretzatu da gure bizitza. Ja. Defeat. Bueno, hau hasita zegoen, baina, bueno. Neko min asko egin diete ATI. Toma por culo base imperial. Osa, base rebelde. Ez da egongo bendik prodegi, ez da? Kasualitates. Baiz, ez dago. Ez dago prodegi jauna. Ez dago. Pai motor hori, me cago en dio, noski baietz. Orain gara tropa... Macho bonus así, porque sí. Orain gara imperiako topak, tokatzen zaigu. Yo soy el capone de la mafia. Yo soy el filho de la mia mamá. Pistol kills. Ni nahi dut hori, joder, hartu nahi dut egazkinak. Hori da falta zidana. Beitu, ikusten hemen aldatu dezakegu.
Ondo dago pentsatuta egia esan da. Nik nahi dut, mesedez, mesedez. Oh! Sí! 12 segundutan. Rebel troopers have activated the uplink station. In order to protect our Kidatu nahi dut hau. deactivated. Ah, que no voy yo. ¿Qué dices? Las du naiz. Rebel bombers will not stop until you deactivate their uplink. Zergatik ez ditut deitu ebazka. Ditu behar nuen 12 segundu horietan edo, oke? Jo. Que yo quería conducirlo, mamá. Vale, torreta bat. Zue pari. Galditu duzu, ezta? Vale, ondo. Ondo. Vale, ba ematen du, segundo horietan da deitu behar dugunean. Bombardor pital hori matxakatu dute. Horre batzen da, epa. Oen ezin ez atera. Ah, vale, listo. Offline, ondo goaz. Tum, viva la ja, tom. Ahí en plan robotizado, super robotizado. Venga, guasa. The rebels have activated the uplink station. We must shut it down. Hau saiatuko gara lertzen. Lan ez dute izango defentsa hori. Ondo. Egongo litzateke beste nabeak hartu ahal izatea. Isiltarsuna. La. Rebel bombers have locked onto our AT-AT. Lo. Tukilten bideo bat ematen dau. Vale. Haien retaguardian nagoela uste dut. Edo ematen da gutxienez. Nahi, mendik dago tipo hau ere, osea. Hostia! Rebel Y-wing has a lock on our water. Hostia, implosionatzen duen granada bat, chaval. Hala, hori izan da nire erlojua dira. ¿Qué cojones? What? Jetpack, ahí la de Dios. LOL. Offline, ondo. Offline, jarraiko. ¡Hostia! ¡Aupa mi cuerpo por ahí volando! Rebel uplink interrupted. Proceed as per your orders. Vale, ondo. Hemen txetan jarriko dugu torreta, bada espada. Vale, ikusi dut. Ah, ondo. Nik hor babeste nire burua eta beste hor, venga.
Ui, bai, berriz hau, bai, tío. Bai, iregaile da segundo hien barruan, bestera galtzen dugu. Vale, ulertuta. Wow! Support. Affirmative. Papi. Ole, ole. Opa! Qué guapo, chaval. Our AT-AT has been left unprotected. Ole. Apa, ya está, aldo dugu. Daude, orain daude egiten justo un suppression fire ahí de la leche. Opa, ez jarri aldean lagun. Bai, hau ez da frogatuko dugu. Bai, mesedez. Venga. ATST support. Por favor. Cuánta epicidad. Moving on your location. The rebels have activated the uplink station. We must Vale. shut it down. Cuánta epicidad, por favor. ¡Ué! Venga, hombre. ¿Pero de qué vais? Cabrones. Pues no, bueno, está gocharto, tío. O sea, va... Pasaba, va, o sea. Ai, bizkarra maitea. Falta zaiona ja da... Besten behikuloak hartu ahal izatea. Oie, izango litzateke... La leche. Zertu gazen zeu, squad shield, ondo. Trapo saco. Adiós. Rebel bombers are locked on our Ole. Nik atzera, bitartean atzera egin dezaket. Scanners indicate the rebels have activated an uplink station. Això zer dago. Antzio zer dago eta nahi dut. Ole. Ai, badio. Bueno, justo bota dut, ondo. Hortik dabiltzatena gutxienez. Justo babesa bota diet. Rebel uplink is online. Proceed as ordered. Au. Hau da locurón de los buenos, jokoa, o sea... Vale. Que no digute nada, justo. Qué mazos. Vale, orain gutxinezia badaki... Ostia! Obi-Wan! Oie, Obi-Wan, zoraita aserretuko da, No utzi duzu lehia, Obi-Wan. Ostia! Darth Vader jauna hortik dako zu semea. Galduta. Baita semeak gudan daude. Ama alabak ere bai. Warning, enemy
¿Qué dices? ¿Dónde tiro de naute? Toma! Hori min egin behar da. Abeitu da atea. Venga, venga. Ez ara sartzen me temo. Protect our walker. The rebels are inflicting heavy damage. Ai! Nabe ahí. LOL. Protect our walker. The rebels are inflicting heavy damage. LOL. Es que el worker joder, gaitu ahí. Our AT-AT Qué cabrón. has been left unprotected. Oh, 69, zenbaki polita. Ondo egongo litzateke jakitea. Nola lortzen den Darth Vader edo Obi-Wan izatea. ¡Hola, venga! Tiene la fuerza y la de Dios ahí. Deactivate that uplink station. The rebel Y-wing need it operational in order to provide air support. Espera. Atea, aurrago atearena. Eska suizida egiten. Ouch. Dago atea giratzeko simbolito. Au. Saiatu behar nintzen, jode. Vale. Y-wing has a lock on our walker. Hostia, es que explosioko bombak dira. La magia, chaval. Salten ahí. Se fusiona con el walker ahí. Uy, va, Dios, si izan da hori. A las trincheras. Enemy bomber has got a lock on our walker. Granada botado gutxienez. PUM! Ix, oh, bai, behitu, kila eman digu. Behitu. Cabrón. Igual, grafikak jetxe dio danez. Igual ez da ikusten, baina. Me uste nitu ahí unos boquetones de... Igual gara hemen? Uy, qué mal. Qué pena. Izango litzateke. Oh, bai, mesedez, bai. Ouch. Espero dut gidatu alizatea. Mesedez. No, tío. Me cago en la puta. No te pilla casa ahora, Irean. Atearen bila. Opa. Muaja. El temor de los rebeldes. Rebel bombers are making their attack run. Venga. Total. Walker has broken through enemy lines and is primed to fire on the power generator. Venga. Adore egiten kriston.
Ole. Defender our walker. Bai, lasai, ez dute bat ez da bat lortuko apurtzen, osea. Ja hasita gaineko guanera. Protect it. Defend it at all costs. Beto, Obi-Wan, hor geratu dahi. Hobetzen noa, bederatzi kilo, hobetzen noa. Pixkanaka. Alago agertzen den bitartean, dena ondo doa, ematen du baietz. Dena ondo doala, edo beto doala gutxienez, beto. Hori, holan. Ikusten duzu eta nik ere ikusten dut, bestela. Vale, prozesadora dago. Bueno, hor mantentzen da, ondo mantentzen da. Vale. Hau dena ondo doa, ez duzu ezer esaten. Twitterren suposatzen dut ez duzuela ezer esaten, así que, baina, da espada konprobatu gaudita batetan. Ez dago ezer komentario bat bera bez. Ongi. Zenbat dara magu ja? Ostia, ordu, Hala. Ordu ja, ez da bat ere txarto. Bueno. Ez da bat ere txarto. Orain ez dagoela jende aprotxatu duko dut pare bat iragarki sartzeko, porque sí, osea... Total, ez dago jendea orain. Aprotxatuko ditu, sortuko ditut pare bat eta pista. Vale. Inizatuko dut, hemen gaude. Vale. Zenbateko guztun, ez dakit zozer laugarren nivelean, vale, zorrengo nivelean, vale. Hau zer da, Thermal Detonator. Hau, gustatzen zaidana. Baia. Bueno, baseko gara. Partida. Orain, rebeldeen atletik. Uplink deactivated. Get it back online. Aktibatzera. Guazen. Ui. Hostia! Egon gara, suposatzen dut partner guztiak orain txertan hor. Vale. Mercedes! ¡Epicidad al canto! ¡Dios! ¡Bye! Red 6 standing by. Batean silak eta iruan. Zer da irua? Vale. Bomba misila gantzekoak, vale. ¡Qué bueno, chaval! Dago afterbarneren bat edo, ez, vale. Egin dugu rizoak, egin ditzakegu, ez, vale. Honetara asko zer entrenatuagoa nago, Simulador, osea, eskainan da akzioa, baina hau, simuladore kutsu hau, pilo gustatzen zait. Vale. Venga, hor eskudo batzuk. Suposatzen dut lortzen dugunean. Ez dago... Hori da nahi nuen afterburner antzeko batea dagoen. Jo. Vale. Vale. Watch for Imperial counterattack. There's an enemy fighter behind you. Ja, kontrolatu naiz lagun. Baina ez dut lortzen. Nire tardietin. Tio!
Jo, ez dut lortzen. Kentxe. Ah, es que ez dut lortu kentzea, chaval, erditik. Me cago en la puta. Ja, bueno, horretara peskat entrenatuagoa nago. Bueno, edo fregatu dugu ja peskat denetarik, ez dago batere txarto. Sí. Hor dago bigon jauna. Oh, beste bat. Bai, mesedez. The uplink station has been activated. Ja, es un puto negro, Copy that. Moving into position. Oh, orain bai, joder. Check your left. They launched a missile at you. Ouch. Vale. Vale, orain asko zer refresago, tío. Hostile behind you, shake him off. Uplink signal lost. Reactivated. Vale, vale. ¡Ah! ¡Ah! Seeker inbound. ¡Ah! They're trying to lock onto you. Hostia! Ze txarto kalkulatu dudan, chaval. Eno egin pizkator plan eskiak, a ver si se os conviene. Nik jandudan bezala ja jaten zuten, baina zagoa galdu dut biztaz, hor. Vale, ondo, bueno. Hostia, Darth Vader! ¡Ah! ¡Ah! Oparitxo bat, Darth Vader! De parte de Obi-Wan. Watch out for enemy units. Joder. Nos ha escapado a la furia del señor oscuro. Hostia puta. Ouch. Oh, ondo. Estatu zait nabearena, The Imperials have intercepted our Y-wing. Joder. Palizón del bueno. Vale. Nor dago, tío. Darth Vader edo qué? Absolute nabearena. Oh! Shit! Uplink station engaged. Well done. Now defend it. Vale, lortzen dugun denengokoa, chaval. ¡Au! Hostia. Venga, hombre. ¿Qué más? Oh, qué las están dando. Oh, Cheneslen, o sea, joder. Stormtroopers nearby. Targeted by our bomber. Artú, que do now. ¡Qué cabrón! Opari. Joder. Madre mía. Alde gustatik daude, Osea, Imperioa una infestación, macho. Madre mía. Vale, fuera. Vas a luchar. ¡Hostia! Tirona.
efecto Darth Vader dagoan. Darth Vader opari bat. Au! Joder. We have activated the uplink. Ah, cabrón. Joder, beste nahi bat nahi dudala. Zain zaila. Eskatzen dudana. Joder. Es que soy incapaz de. Vale, a ver. ¿Dónde joango gara adibidez? Non ateratzen garen. Láser, txo. Bomber locked in. Paso del trooper. Joder, trooper cabrón ya. Venga. ¡Qué cabrón! ¡Cago en la puta! Que yo quería la puta nave. Eta ez diogu horrendik ezer egin, Y-wings are targeting the walkers. Ai, ama. Ez dugu ezer egin orain gokoan. Orain lortu, osea... Walker is exposed. Focus all firepower on it. Ezin gara estatera, osea, super txarto goaz orain. Batuta beste batzuekin, beste momentu batzuetan. The walker is exposed. Toma. Bai, meigu. Izen polita. Argi zegoen hil daudela bi granada horiekin. Activato, como si fuera así. Eta ez da egon. Eta luego zozer, hartuko dugu. Eltzen bagara. Porque igual ez gara ez da eltzen. Venga. Onda gara beste aktibatzera. Obi-Wan, ataca! Bomber targeting systems locked in. Lía. Ouch. Joder. Madre mía. Y-wing reports positive lock on the Imperial Walker. Oh. Wow. Ole. Bueno. Petatu diego hartuta sokaten dorrea gutxienez. Eta gotx.
Optimo, kargatzen. Oh. Wow. Hostia, no me fastidies. Ah, qué putadón. Ole. Ay, ama, me cago en la hostia. Vale. Batzutan olakoak gertatzen dira. Blokeado zei berriz ordenagoia, gainera azkenengo aldian aztu eta aldatzea irudia. Me cago en la puta. Ah, Dios. Ama. Norbaitek hiltzea mesedez. En fin, utziko dut, vale? O sea, sin más. Ya... Sin más, ya... En fin, besterik gabe. Birrigotzen denean, hori izango duzu ikusteko, eta sin más, ez dakit zergatik oraindik noizan behin blokeatzen den ordenagailua, ez dut ulertzen, ez dut bat ere ulertzen zergatia. Baina, bueno, en fin, besterik gabe. Birrigotzen denean, hori izango duzu ikusteko. Ja, barkatu, azkenengo 30 minutuak edo ez dira ikusi, ez zait ikusi. 30 minutu baino gehiago. Uste, egon gara ia, horrengokoan 30 minutu jolasten, ez dago txarto. Ez dago batere txarto. Baina, bueno, 30 minutu. Cago en la puta. A ver. Nola ikusten dira, jau katorko kuriositate txoren bat, edo, zer nola ikusten den blokatzen zeranean edo. Baten nahiko ondo joan da, ufrin eta bar, nahiko ondo baina, bueno, hori, joder, barkatu, azkenengo 30 minutu kastira zer ikusi, me cago en la puta. Cago en San Pitopato, cago en San Cristol, cago en todo. Ah! Vale, besterik gabe. Bihar barikoa da, bihar mangamore, azten da, orduan, alba dut janostea, beste pizkatxo bat egongo naiz jolasten. Bestela, ez eskerrik asko legoteagatik, barkatu alaso teknikoen gatik, doizan behin blokatu zedara koordinagoi, ez dut oso ondo ulertzen zergatik. Temperaturaren mogit alda ella konpondu nuelako, edo gutxenez prozesadoren aldetik. Suposatzen dut, txartel grafikoa, zaharra da, eta batzutan aldatu beharra dago. Ari izango manu, gehiago, goratzen dut kendu nuela hautsa eta abar kendu niola ia bide batez, baina ikusi nuen ventilagailua berez, ventilagailua, txartel grafikoaren ventilagailua berez daua prozesadorean bezala, dauka ventilagailua goian, plastikozkoa eta behan disipadore bat, eta suposatzen dut disipadorean behan joango dela txartel grafikoaren prozesadorea. Orduan suposatzen dut ere, noizan behin, guzti hori askatzea, ondo egongo litzatekela, saiatu dintzen, baina, ostia. Edo nora askatzen du hori me cago en sos. En fin, alanda ere... Prodigy eskerrik asko esatxagatik irudiarena, baina, bueno, nahiko berandu konturatu naiz. Eta esterik gabe. Gustuko esan moduzoe, bak esan produzuen, eta hurrengorate lagunok. Gusteko eta sin más, ez dakit segatik oraindik noizan behin blokeatzen den ordenagailua, ez dut eskerrik asko lagunok.